Herriak alaitzen ibili dira aste guztian zehar erraldoiak eta buru handiak Gasteizen. Baina iritsi da, bera handiz, agurtzeko momentua. Iritsi da eguna, azkeneko konpartza, ezta? Azkeneko eguna, bai. Bai, azkeneko dantzak, da, ja bukatu. Ez aldizu pena ematen? Alde batetik, bai, bestaldetik hankek eskertze dute. Azkenean 60 kilo dira. Okerrena da geldirik egotia. Azken filan ez da bakarrik eramatia, dantzatu behar da pausua jakin behar dira. Guk hemen sorbalda jartzen dugu, hau sorbaldetan, da hemen beste badaka bururako. Osea, buruan egia esan ez dugu pisuik gramaten da bakarrik orekatzeko. Eta hori da, gero eskuak hemen aurrian, da, listo. Hemen barrune berua pasatzen dezuela, ez da? Blai egin da ikusten ez du, ez da? Bai. Erraldoiekin ondo, buru handiekin ja pizka beldur gehiago, baietz bable. Pixkanaka, ez da konfiantza hartzen. Bai, hor gaude, hurbiltzen pizkanaka, ea hori, konfiantza hartzen. Umeekin, denbora pasa eta haiek ikasteko eta ikasteko abertze egiten duten hemen Gasteizen. Asko gustatzen zaie aurrei konpartsa? Kilikolo. Kabezuak direla eta botxintza eta hori, beldurra hartzen du.